Urgainean ibiltzeko, txalupa edo tresna askok balio dute. Piragua bat, padel surfeko tabla edo koltxoneta bat ere bai. Baina traineru batel estropaetan erabiltzeko, ontziek jakineko baldintza eta neurri batzuk bete behar dituzte. Badakizuetako gehienek, badakizuela zertan traineru bat, baina ziur nago gehienek ez dezutela inoiz ikusi traineru bat barrutik, ze neurri dituen, ze tresna eta nolako ezaugarriak dituen. Hori behar bezala ikusteko, Arraun elkartera gerturatu gea. Arrauneako erabiltzen ditugun txalupen ezaugarri nagusiak hauetxe dira. Batela, txikiena, 7 metro luzian eta 70 kilo. Barruan, 4 arraunlari eta patroia. Traineria, 9 metro luze, 100 kilo eta barruan, 6 arraunlari eta patroia. Eta ontzi nagusia edo trainerua, 12 metro luze, 200 kilo eta barruan, 13 arraunlari eta patroia. Trinau barura sartzen geanean, hauxe ikusiko dugu. Tosta, hankalekua eta toletia. Zer da tosta? Arraunlariak eseritzen diren tokia edo eserlekua. Eseri baino gehiago ipurdia kateatu egiten du. Hankalekua, hankak jartzeko tokia. Bata zein bestea, aurrera eta atzera mugitu egiten dira arraunlariaren alturaren arabera. Bataz beste, bai tostak eta bai hankalekuak 25 zentimetroko mugitzeko margen eduki dezake, aurrera edo atzera. Eta toletea. Toletea ere, arraunlariaren tostatik 70 zentimetrora, 80ra, edo 80ra, edo 60ra ipini daiteke, beti ere arraunlariaren alturaren, gorpuzkeraren arabera eta entrenatzailearen gustuen arabera. Toletia, zer da eta zertarako da? Traineruaren ertzean edo kaelean dagoen garai batean egurrezkoa zen eta gaur egun plastikozko makiltxo bat. Hor bertan, estroboarekin arrauna traineruan katiatzen dugu. Traineruak azkar ibiltzeko diseinatuta dauden ontziak dira. Horregaitik dira luzeak, arinak eta tripa estukoak. Trina mota ez, bat ikasetak hori jo egite zituenak eta bestia fontanan egite zituenak Pasaian. Esate bateko ikasetana egurrez gorro zen, baina tripazabaloa eta estabilidade gehiago mantentzen zunarek, patrontzako errazoa. Geo fontanena ekarri gendunien, ura zen tripaiztu goa, irtera gehiago zaukan, eta orduan enbarkazioa berez iztu nola zen, dakia motxo nola zen, txoru zen. Eta orduan teknika handia eskatzen eta hori lortu ezkeo, poparian ehundoko enbarkazioa zen, oso azkarra zen poparian, da olato txikiak oso ondo aprobetxatu zituen. Eta lehen da biziko enbarkazio gamilio egin zituna oso enpopa auto etortze zian. Atzekarga handiakin da behiko mina handia ematezun, arrastak ebiltza gendun enbarkazioa eta geho behare kontura usainen juntzan ja evoluziona zen, modelo aldatzen juntzan, modelo aldaketa askoz hobi horten zion. Eta ondoren emandan pausua, guain arteko platanito famosoa beharte. Platanitoa bixe daka, eta aurria eta atzia dakela platanuen forma hori, punto apoio ematu herri-herrian dakela eta orduan txibota bezala giratzeula. Hasi berko esan normatiba aldatzen edo. Ze libertade gehiago eman eske guri, diseinadore bezala edo ontzigile bezala halko genuna da traineruan diseinua guztiz aldatu, 12 metroko traineru batin berrian, igual 13ko batea jun halko ginen, edo pixua 200 kiloko limitazio hori kendu ezkeo, 150 kiloko traineru bat
iti halko zan, beti ere luzera handitzen denean azkarrago izango baita, pisua bakatzean enean ere era berian traineru azkarrago bat lortuko zen, baina, klaro, beti dakau limitazio hori, ezta? Da, bestetik, traineru modelo diferentiak ateratzea, itxasu kondizio diferentia antzako. Adibidez, itxaso txarra da egun baten, halko zen traineru berezi batin, popa bat zabalago duena, era honetara azkarrago joan dadin, edo ibaian den estropada batentzako, agian proa pixka bajatzen badugu eta honekin airearen aurkako erresistentzia bajatzea lortze bali badugu, era honetara ere efizientzi gehien duen trainerua lortuko genuke, ezta? Era honetara infinitate bat gauza egin daitezke.